Hondarribiko hezkuntza sistema guztia garai hortan gaztelera zen. Eta horregatik sortu zuten ikastola. Egon ziren guraso batzuk, halako batian ikusi zutenak, gure seme alabek euskeraz ikastea nahi baldin badugu, guk sortu behar dugu zerbait. Ja ez da frankismoa zela eta legez kanpo zegoela eta guzti hori ere bai, baina batez ere ez zegon. Eta batzuk halako batien erabaki zuten sortuko zutela. Badakit, eta dokumentalan aipatzen da, Hondarribikoak erabaki zuten sortuko zutela, urte pare bat lehenago Irungua sortu zutelako eta bazekitelako zeinek eta nola egin zuen, eta handik ikasi zuten. Seguru nago, Irunguek sortu zutela, beste ez dakit zeinek lehenago sortu zuelako, eta dena da, eta hori dokumentalan aipatzen da, nola dena den sare bat, ez da? Baina bai da egia, momentu batean, guraso batzuk, lehenago ez bezala, guraso batzuk 74 hartan esan zutela, hurrengo kursorako gure seme alabak hasi behar dire, ez dugu gazteleraz egiterik nahi, egingo dugu. Eta gaur egun aldiz, zorionez, gaur egun euskeraz ikastea eaen behintzat erabat arrunta eta erresa den zerbait dela. Gehiago esango nuke, ikastetxe gehiago daude euskeraz edo euskaraz ere ematen dutena gaztelera hutsez baino. Hondarribin garai batean ikastola sortu zenean, zeuden ikastola eta eskola publikoa. Frailen edo ikastetxe religiosoak ere bai, baina zegoen eskuela publika orduan zena, eskuelas nazionalesetik zetorrena, erabat gazteleraz. Baino, konturatu ziren Hondarribin jendeak euskeraz egiten zuen, eta eskuela publika hortan bazeudela bai irakasleak eta bai ikasleak euskeraz bazekitenak. Beraz, Hondarribiko ikastola Irundik Hondarribira berriro etorri zenean, Hondarribin ja bidea beraiek bakarrik egiteko, ikastolako gurasoek bultzatuta biteriko eraikuntzan sartu zituzten ikastola, eta eskuela publika hortako euskeraz egiten irakasle eta ikasleekin B eredu bat martxan jarri zuten, erabat proba moduan edo ikastolako gurasoek bultzatu. Ikastolako gurasoek bultzatu zuten eskuela publikan ere euskera egitea. Eta orduan, biterin halako batean, nian egon nintzen, eta ginen bi eskola aparte, biteri eskola deitzen ziotena edo eskuela publika zena, eta ikastola, eraikuntza berean, bi ente erabat aparte, baino elkarrekin nahaztuta, eta bai lortu zen, biteri mintzat hori guztia euskaraz izan zedin. Eta hori importante da niretzako, zehetzen bakarrik, ez zuten borroka egin bakarrik beraien seme alabek euskaraz egiteko eta ikastola bat sortzeko, baizik eta hortik borroka egin zuten, Hondarribiko beste guztiek ere euskaraz egin zezaten. Eta hori potentea da. Hezkuntza euskaraz ere egin zitekela, modu nola esan, modu klandestinoan sortutako ikastola guzti horiek erakutsi zuten. Nik uste dut jendeak zuela planteatu ere egiten hori baino lehenago euskeraz irakatzi zitekenik. Mari Josek lehenengo irakasle izan zenak aipatzen du, berak egin zituen ikasketak gazteleraz eta ikasketak bukatu eta berehala hasi zen ikastolan irakasle. Baina bere ikasketak egiten ari zenean, irakasle izateko ez zuela planteatu ere egiten, ez zaion okurritu ere egiten euskeraz izan zitekenik irakasle, ze ez zuen eredurik. Orduan guzti hori bai da egia, Hondarribikoa bezala modu klandestinoan sortu zen ikastolek ekarri zutela aurrera. Bestela agian ere sortuko zen, baino lehenengo euskerazko eskola publikoak sortu zirenerako Euskal Herrian ja 20 urte bazera matzaten edo gehiago ikastolak martxan. Igera, Izaskunetaz, Mari Josetaz, Luis Maritaz, ari gera jende zehaz batez jarri zuten martxan eta hori kontatu behar da, eta haien hitzetan jarri nahi izan dut nik, uste hori ere oso importantea dela, hori erakusten da dokumentalean, baina azpilan nik markatu nahiko nukena da hori, ez da, lan kolektiboa, komunitatearen aldeko lan kolektibo bat, eta komunitatearen aldeko gauzak lortzearren nola mugitzen den militantziara aipatzen da dokumentalean, guzti hori, ez da, guzti hori orduan bazegona, gaur egun ere badagona, baina nik uste gaur egun ere oraindik ere markatu inbarra da, erakutsi behar da nola gauzak egin daitezken, eta egin daitezken modu kolektiboan komunitatearentzako, ez norberak beretzako eta bilatu interes partikular edo pribatua baizik hori, ez da, nola komunitatea autoantoratzen den kolektiboki gauzak sortzeko. Netzako oso importantea zen haien hitzetan jartzea, eta da gauza bat ez dugu egin azterketa historiko bat, ez dut investigazio bat egin dudana da, beraiei aukera eman diet kontatzeko zer nola eta zergatik sortu zuten. Neri egin zait oso garrantzitua, hasiera batean gidoia etzi joan hortik, beste gauza bat zen, baina gidoia bukatu du izaten
zuek kontatu. Hasieran hasi ziren irakasle horiek gehienak ezagutu egin ditut nik, gehienak nire irakasle ere izan dire. Orduan bai zen nire historiaren punto bat hasierako hori ez, baina gero dokumentalean kontatzen diren gauzatxo batzuk nik ere bizi izan ditut. Orduan niretzako oso, bai, nolabaiteko nire parte ere bada kontatu duan hori.